Txinein erarzen naz, eta Arizmendi ikastolako lehenengo batxeroko lehenengo mailako ikaslea naz. Urrengo astean ekitaldi bat antolatuko da Arrasaten, EIP asamblea bat, ideia honekin aurreko urtean hasi ginen, gizarteen parlamentuari buruzko informazioa ari ginen ikasten, eta lagun batek telebistan EIP-eri buruz entzun zuen, beraz lagun batzuri, lagun batzuren artean hasi ginen hitz egiten ideia honetaz, irakasle baterekin hitz egin genuen, eta EIP-rekin kontaktuan jarri ginen. Bueno, urrengo astean antolatuko da Arrasaten, bertan eztabaida bat sortuko dugu, eta hiru ikastola ezberdin egongo gara, bueno, lau ikastola ezberdin, horietatik bi talde Arizmendi ikastolakoak izango dira. Eta talde bakoitzak kaldera bat defenditu beharko du, eta eztabaida bat sortuko dugu. Gure taldean sei ikasle gara, eta beste taldeetan lau ikasle ere badira. Bueno, datorren astean komunitateen arteko kanporaketa izango da, eta bertan komunitate bakoitzean hiru pertsona aukeratuko dituzte, hiru pertsona horiek Sitxesera joango badira, Kataluniara, eta bertan beste pertsona batzuk aukeratuko dituzte, honela Europako Parlamentura joateko hurrengo urtean. Urrengo nahiko urte berezia izango da, Euskal Herrian lehenengo aldiz egingo baita, eta esperantza honak daukagu.